Seaskak hezkunde nazionala auzitara eramango du basoaren ahozko handiaren gainean duten hitzarmena ez delako betetzen. Arratsaldeon epaia 23an izango da Pauen, baina nabarituko zenuten giro beroa dugula, baina ez giroa bakarrik etxe bizitzan gaia ere hala baitugu eta gaur horren gainean luze arituko gara. Ongi etorri. Seaskak hezkunde nazionala auzitara eramango du basoaren ahozko handiaren gainean duten hitzarmena betetzen ez delako. Badugu izenpetua 2019an hitzarmen bat hezkunde nazionalekin eta Euskararen erakunde publikoarekin, nun zehaztua den, idatziz, gure ikasle guziek, basoko ikasle guziek, ahozko handiaren parte bat Euskaraz egitanko dutela. Errektoreak hori ukatzen du, mugatu nahi du eskubide hori bakarrik hizkuntza berezitasun gisa hautatu duten ikasleei. Horrek nahi du gure 100 terminal horietaik 10 ikasleek bakarrik Euskara baliatzeko dutela ahozko handian. Horren aurrean prozedura azkar bat hasi dute epaitegi administratiboan. Epaituko du gure afera 23an, beraz ondoko astelenean, Paueko auzitegi administratiboan, eta espero dugu horren bidez lortzanko dugura gure ikasleek ahozko handia Euskaraz egin dezaten. Baina puntu konkretu hontaz haratago, atzera pausu handiak eman direla ere salatzen dute. Bai brebetari buruz, bai basoari buruz, duela urte batzu brebeta osoki Euskaraz egitan zuten gure ikasleak, eta basoan bi gai baziren idatzian egitan zirena Euskaraz. Orain brebetego zientzien froga Euskaraz egitea debekatua da, eta basoan ez da froga idatzirik izanen aurte lehen aldikotz. Honen aurrean desobedentziarako deia zabaldu diete ikasle, irakasle eta erakundeei, eta bereien aldarriak defenditzeko datozen asteetan hainbat ekimen egingo dituztela ere iragarri dute. Alokairu kontratuekin iruzurra egiten dela salatzeko ekintza burutu du Aldak. Izan ere, urte osoko alokairuak ordaindu, baina udako hilabeteetan etxetik joateko klausula bat sinarazten diete jabeek alokairuan daudenei eta horrela, turistei alokatu eta diru gehiago ateratzeko profitatzen dute. Baion erdigunean kanpaleku bat ezarri dute udaltzen denean ehunka langileren egoera salatzeko, izan ere euren etxeetatik botatzen duzela salatu dute eta ondorioz kanpalekuetan kalean edota autoan lo egin behar dutela. Agienen kasua da hori. Kalean gaude dio. Karabana bat erostea aztertzen ari naiz, baina 3 urteko alabarekin minimo batzuk behar dira dio. Lanean ari da emaztea ere bai, baina ekaina amaieran etxetik joan beharko dute. On a signé quand même un bail de 1 an, avec un préavis partant en juin, malheureusement. Urtebeteko kontratua sinatu genuen, baina ekainean joateko klausula honekin zoritxarrez ez genuelako beste aterabiderik une horretan. De 300 € la semaine. Camping guztiak beteta daude eta astero sekulako diruza ordaindu behar da gainerak. Ikusten dugu bai jabeak, bai agentziak irudimen handia dutela legearen kanpotik ibiltzeko eta jendea kanporatzeko udan, diru hainiz gehiago egiteko udan, eian apartamendoak alokatuz, Airbnb eta horako plataformetan. Alokatze kontratu horiek legez kanpokoak direla salatzen dute. Salbuespena ikasleen kasua da eta horregatik lankide askori ikasle kontratuak egiten dizkietela salatu dute. Finean, iruzur egiten dutela. Eta geroz eta kasu gehiago daudela gainera. Eta aipatzen ditugularik 100 edo agian 1000, hori ez dakigu zuzen, mainan badakigu praktika hori masiboa dela, gure inguruan aipatzen dugularik jendeak ere gaiten du masiboa dela eta hainitzek ezagutzen ditugu hola udan joan behar diren jendeak. Agienen kasuan bitartekari lanak egiten ari da Alda eta helburua hemendik 2 urtera horrelako iruzur kasu guztiekin amaitzea dela adierazi dute. Hamalau Ale Polmi kolektibo sortu berriak elkarretaratzea egin du izen bera duen Baionako etorbidean. Bertan dagoen onkologiko zentroan lekuz aldatuko bai da eta gune hori guztia utzi geratuko da.
eta badakigu jabeek proiektu bat dutela goi-mailako etxebizitzak eraikitzeko. Ezkerreko alderdi guztiek eta gizarte zibileko kideek osatzen duten kolektiboak erakundei eskua sartu eta utzi geratzen diren 2700 metro karratuko gune horretan Proposatzeko hemen egin dezatela sozial etxebizitzak faltatzen baitira hemen preseski auzo honetan. Ez dutela Baiona, Miarritze edo Donibane Loitzune berria bihurtzea nahi eta ohartarazi dute gune berean jada 54 metro karratuko etxeak eraikitzen ari direla 450.000 euroko salneurrian eta gune hau pribatua bada ere erakundeek badituztela baliabide juridikoak eskua sartzeko uste dute. Eta baita espadakoa da esku sartzea urgentzian oraintxe bertan. Tokia ez baita oino saltua. Baina bi promontore interesatuak dira 2000 metro karatu toki honentzat. Auzo aberatsetan etxe bizitza soziala eraikitzeko garrantziare azpimarratu dute segregazio soziala ekiditeko.